Luis Bartenasen ustezko paperei sinesgarritasunak kendu nahian, Alderdi Popularrak bere web orrian gaur argitaratu duena. 2008tik 2011 urtera arteko kontabilitatea. Es un partido saneado, decente. Kontu garbiak, zuzenak eta gardenak. Y desde luego muy transparente. González Ponsen esanetan. Bera da Gürteleko auziagatik kondenatutako bakarra. Hain justu, ikerketa hasi zuen epaileak, ikertzeko borondate politikorik ez dagoela salatu du. Falta de voluntad política, lo estamos viendo ahora. Aquí es escurrir el bulto. Bartenasen ustezko paperen ikerketa fiskaltzaren abarik. Es el juez el que tiene la posibilidad de ordenar una entrada y registro. Auzitegi Nazionalaren ardura izan beharko litzatekela uste du. Hain zuzen ere, Baltasar Garzonek berak inputatu zuen Ana Matoren senarroiak Gürtel auzian. Gaur, Osasun ministroaren inguruan agertutako azken informazioez galdetuta. O sea, ¿usted cree que debería dimitir la ministra? Sí, yo creo que sí. Bestalde, gaur konfirmatu da, Gürteleko buruzagiek konfeti eta globoengatik ordaindu zuten 7.000 euroko faktura, ez zela Mato Sepúlveda senarre emazteena. Getafeko futbol taldearen abaizik.